Kaixo, gaurkoan antzume bizardunen ipuina ezagutuko dugu. Honela hasten da. Behin batean? Baziren hiru antzume. Mendi baten gailurrean bizi zirenak. Antzume bizardun txiki bat. Antzume bizardun ertain bat. Eta antzume bizardun handi bat. Antzume bizardun txikiak, bizar txikia eta adar laburrak zituen. Antzume bizardun ertainak, bizar ez handia ez txikia eta adar ez labur ez luzeak zituen. Antzume bizardun handiak, bizar handi handia eta adar luze bihurriak zituen. Egun batean, hiru antzume bizardunak menditik jaitsi ziren. Ibaiaz bestaldean, belardi berde-berdea zegoen. Baina, ara iristeko, zubi bat zeharkatu beharra zegoen. Zubiaren azpian, ogro ikaragarri bat bizi zen. Hanka iletsuak, indartzu baten besoak, eta sudur izugarria zituen. Gaiztoa zenez, gau eta egun zaintzen zuen zubia, eta ez zion inori pasatzen uzten. Antzume bizardunek bazuten ogroaren berri, baina belardi hark hain itzura ona zuen, ogroa engainatzea erabaki baitzuten. Eta ara joan ziren. Lehenbizi, antzume bizardun txikia iritsi zen, bere bizar txikiaz eta adar laburrez. Apatxez, hotz hau egiten zuela. Tipitapa, tipitapa, tipitapa. Ia zubiaren erdian zebilela, ogro agertu zen. Eta zera esan zion, nor dabil tipitapaka nire zubian? Antzume bizardun txikia! Jan egingo zaitut! Oi! Ez, oraindik oso txikia naiz! Itzaron antzume bizardun ertainari, ni baino, gizenagoa da eta! Hemendik inoiz ez da inor pasatu, baina antzume bizardun ertain horrekin gehiago janal izango dut. Segi, segi! Eta antzume bizardun txikiak zubia zeharkatu zuen. Urrena, antzume bizardun ertaina iritsi zen. Bere bizar ertainaz eta adar ertainaz apatxez hotz hau egiten zuela. Tipitapa, tipitapa, tipitapa. Nor dabil tipitapaka nire zubian? Galdetu zuen ogroak. Antzume bizardun ertaina? Jan egingo zaitut, erantzun zuen ogroak. Oi ez, oraindik ertaina naiz eta. Itxaron antzume bizardun handiari, ni baino asko zere gizenagoa da eta. Ogroak ufaka erantzun zuen. Oso gozetuen agoenez, itxaron egingo dut, ase arte jango dut gero, segi, segi. Eta antzume bizardun handia iritsi zen, bere bizar handiaz eta adar handiez apatzez hotzau egiten zuela. Tinkulun, tankulan, tinkulun, tankulun, tinkulun, tankulun. Ogroa berehala agertu zen. Nor dabil tinkulun, tankulanka nire zubian? Antzume bizardun handia! Bada, jan egingo zaitut. Eta antzume bizardun handiak erantzun zion. Ez eta usartu. Ogroa azerre, zubian saltoka hasi zen, orduan antzume bizardun handiak burua makurtu, ufaka egin, eta egin ahal guztia ogroari oldartu zitzaion. Alako talka egin zion, airez bidali baitzuen eta ogroa ez zen inoiz berriro itzuli. Antzume bizardun handia,
antzume bizardun ertainaren eta antzume bizardun txikiaren ondora joan zen. Belar asko jantzuten eta hiru antzume bizardun ikaragarri handiak egin ziren. Hau izan da, gaurko historioa. Bueno, ba, urren arte...